diozu. Bueno, nik uste dut nahiko lan desente dagoela, gauzak aurrera juteko, porque, claro, gaude gizarte baten, danon nahi dugula ongizate, ondo bizitze hori, eta, bueno, baserrian, baserrian ordu asko lan nahi da, eta ja geru eta zailtxu ere bada, baina, bueno, nik uste dut emango diola hueltia gazte batzuk ondio badaude, eta aurrera iteko, aukera badala uste honik. Eta gaurkoa bezalako egunak ere horretarako garrantzitsuak izango dira, ezta? Gazteen eta umeen begietan gaur hemen ikusten den honek, produktuen kalitateak nola aurkezten den, eta baserritarren bizipozak ere bai, ez? Ona etortzen diren baserritarrentzat, hau bizimodua, dirua irabazteko noski beharrezko jarduera bat bai badaila, baina hori baino askoz ere haratago bizitzeko modu bat, ez da, bizi modu bat ere bala gaurkoa. Hori dutarik ez da, hau beti izan da Euskal Herriko gauza bat, beti izan da azokia, beti izan da saldu, salmenta, produktu ona, gaude leku oso honian, hotz asko ez da hola, bero asko ere ez, ura nahikua, eta bueno, nik uste dela oso leku estrategikua, eta beti izan da uste dut mantenu inbia dula, are eta gehien. Hemen, Elgoibarren momentu honetan nekazaritzatik, baserri inguruan bizi direnen egoera eta kezkak zein direla azpimarratuko zenuke? Hombre, gero eta zailagoa da, porque exigentzia gehiago daude, saniadetik, batetik, bestetik, baina, bueno, dana gauza hola jarrita dago, da uste dut amoldo enbiak gara horrera, eta, bueno, aurrera penak ere gero eta gehiago dauz, gauzak hobeto egiteko, azkarra egiteko, eta nik uste dut horri heldu behar diogula. Beti aldaketako hobetzeko asmotan eginak izango dira, Inigo Loyola, esandakoa, Elgoibarko landa garapenerako zinegotzi jauna, eskerrik asko berriz ere gure mikrofono hobetara etortzeagatik. Segid ez dela Elgoibarrek orain artean bezala erreferentzia izaten, Gabonzar Ferixa honetan daukazuen erakusleio honen bidez eta beste hainbat ekitaldiren bidez, eta etorkizunik oparoena izan dezazuela. Bai, hori da, eskerrik asko. Da, hurren gurtian, hemen guztien gehan berritzere. Ez da seinale txarra izango, Inigo. Seguru, venga. Ederki Inigo Loyola landa garapenerako zinegotziaren iritziak bildu ditugu, berak egindako balorazioa, zalantzarik gabe oso baikorra, Elgoibar landa nekazaritza munduan dabilen edonorentzat erreferentea da, baina ez horretan bakarrik, gaurko egunak badu asko bai landa garapenetik, baina baita kulturatik ere. Azkenean, herria bizirik mantentzen duten osagaien artean kultura, bertako nortasuna, zalantzarik gabe bizkarrezur dira, eta oraintxe gure mikrofonoetan Elgoibarko udaleko kultur zinegotzia den Andrea Arriola Andrea daukagu. Kaixo, Andrea, ongi etorri zuri ere. Kaixo, egunon. Bueno, esaten ari ginen, Andrea, lehen Inigo Loyola zinegotzikiderekin gaurko eguna, hemen Elgoibarren urtean zeharreko egutegian gorriz markatutako eguna dela, Elgoibartar guztientzat eta ingurukoentzat ere bai, baina pentsatzen dut bereziki zuentzat udal agintaritza daukazunentzat ere alaxe izango dela. Bai, guretzako, gabonak garrantzitsua dira, gauza pila bat antolatzen ditugu, baina Gabonzar Ferixa da bizkarrezurra, hemen da egun politena, gainera, eguraldi ona egiten duenean topera ipintzen da, eta, bai, guretzako da eskaparate bat, Elgoibar munduan ipintzen duen beste gauza bat. Elgoibarrek, gaurko noren baitan duen adierazpide bat bada, baina argi dago gaur ikusen ari ere, eta bizitzen ari ere, argi erakusten duen berean, Elgoibar bizi-bizitik dagoen herrialdean, eta Elgoibartarrak batean ezpala bestean oso komprometituta eta implikatuta dauden personak dela. Bai, suerte handia dakagu, herri oso solidario bat dakagu, parte hartzen du jendeak gauza askotan, eta udaletxetikan saiatzen gera gauza pila bat antolatzen, denok parte hartzeko, ez? Bai, hori, gaurko Ferixa, ero bestela kulturre ekintzetan, ero kilora ekintzetan, beti nahi dugu herrixa, hori, bizia egotea, eta hortarako egiten dugu alegin guztia. Elgoibartarren implikazioaz ari gara hitz egiten,
gaur, gainera, goizean zeharreko ekitaldien artean, orain esaten ari garen erakusleio garbia izango den ekitaldi bat izango dugu, hain justu ere, ordu bat eta 20an, auzo alkate izandakoei, eta auzo alkate oraintxe egin berri direnei, omenaldia egingo zaie, hau esaten genuen bezalaxe, implikazio sare horren erakusleio bat ere bada, ez da? Bai, a ber, Elgoibarren auzo asko ditugu, auzo garrantzitsuak, beraiek gauza asko antolatzen dute, auzuetan, eta hor dago figura bat oso garrantzitsua dela auzo alkatea. Auzo alkatea guretzako udalakin harreman zuzena duen pertsona da, eta baserritarrekin ere bai, orduan beraien beharrak gure gana ekartzen dizkigute, eta nola ez, gaurko eguna da oso garrantzitsua, eta beraiei ere bai eskerrak eman nahi diegu, parte hartzen dutelako eguneroko bizi horretan, ez? Lehen, Andrea, ipatzen genuen, kultura dela herri baten izaeraren bizkarrezurra. Momentu honetan, zuk kulturzinegotzi bezala, Elgoibarko kultur proiektu baitan zein izango zenituzke hola bereziki azpimarratzekoak direnak? Ez dakit, bat bakarra ezin dut esan, guk kulturan zaian urte osoan egiten ditugu gauza pila bat, dakagu gauza asko hilabetero errepikatzen dianak, dakagu herriko antzoki bat beti astero dagoela zerbait, dakagu Aita Agirreko kulturgunea ere bai, dakagu musika eskola, musika banda, eske urtean ziar hainbeste gauza egiten dira kulturan arloan, eta gero dakagu ere bai jende gazte asko atzetikan parte hartzen duena musika munduan adibidez, dakagu partaidetza izugarria, baina bai ere bai antzerkian eta gauza askotan, eta orduan kultura saietikan nahi duguna da pertsona horiek balorean jarri aukerak eman, eta gure herrian hori eukiditzatela leku bat, beraien sortzen dituzten ekitaldi guztiak, herriak ezagutzeko, ez? Eta hortarako egiten dugu lan, gure ideia hori da, kultura kalera ateratzea, eta elgoibartarren kultura, ez? Eta, poliki-poliki lortzen dugun. Beraz, Andrea, zu kulturzen negozi bezala, esango zenuke, kulturaren aldetik, Elgoibar bizi-biziri dagoen herria dela. Bai, nik usten dut baietz, ez dakitx Elgoibartarrak zer esango duten, baina nik uste dut baietz, dakagu agenda kultural potente bat, hilabetero ateratzen dugu formato bai digitalean eta bai paperean, eta ikus dezakegu gauza pila bat egiten ditugula, baina ez bakarrik udalak, gurekin ere bai daude elkarte antolatzaile pila bat, eta beraiei esker kultur ekitaldi pila bat ditugu, eta hori da gure nahia, ez? Bai udaletxetik hande bat, bai elkarte eta pertsona horiek bat egin eta kultura herrira atera, eta hori Elgoibar bizi-bizi bat eukitzea. Gaur abenduako 30 ditu, zer hobe urteari gaurko Gabonzar Ferixa honekin amaiera ematea baina, ez da, Andrea? Beti izaten da, ez? Elgoibarrentzako eguna da oso garrantzitsua, eta urterari amaiera emateko, gaur jaigiro edarra eukiko dugu, ze gaurko egunean jendeak baskariak antolatzen ditu, afariak, egun guztian eukiko dugu musika, jendea, eta nik bakarrik esan Elgoibartarrei disfrutatzeko pila bat, ateratzeko kalera, eta hori, urte amaiera oso polit bat eukitzeko, eta hasiera bai. Gauz asko gaur egun zehar, hemen Elgoibarko kalentan, ontan despistatu xamar badi, bakarren bati, antolatuko zeniok ez du gaur egun, osagaia kontutan hartuta, Andrea. Gauzat, ditugu. Plazan, frutak eta baskariak, atzeko plazan ditugu ere bai goxoak eta ogiak, bolatokixako ere bai dakagu beste txonda bat, dakagu Aita Agirren, dakagu ogiak, goxoak, Elizako arkupietan ditugu gaztagiak, eta gero Malako parkean dakagu Elgoibarko artelanak egiten dituzten pertsonak, eta, ez dakit, nik gonbidatuko nituzke herrian zehar ibiltzeko, porque gauza pila bat daude ikusteko, eta nik uste dut danetan zehose ikatzeko bezala dago, bai janaria eta bai ikusteko
nik uste dut herri osoa gaur da ibiltzeko Elgoibarren eta ezagutzeko ere bai, arrantzat. Egurale lagun dugu gaur, beraz, egun boron izan ditekena, lehen esan dugu, gaur, programa zabal horren baitan, oraintxeko udaletxeko pleno aretoan gaude, hemen momentu honetan ere oso ekitaldi garrantzitsua abian dago, ez da, Andrea? Bai, momentu honetan daukagu epailea gaztak dastatzen, eta, bueno, beraien aber zer esaten diguten, eta, bueno, hemen daude txintxo, ez dakit, niretzako lan oso zaila izango litzateke, niri gaztaia pila gustatzen jata, eta oso zaila izango litzateke bat aukeratzia, baina, bueno, hori da beraien lana, eta nik usten dut, bueno, gaurko saria gainera urteko azkenengo saria da, ez, gazta lehiaketetan, ona etortzen dira gaztagile garrantzitsuenak, ero behintzat irabazleak, eta horrek bere puntua ematen dio lehiaketa oneri, eta uste dugu hemendikan irtetzen den irabazlea, bueno, beste puntutxu bat eukiko da bala, ez, merito izugarrixa. Baiz, udaletxaren aldetik ere, apustu handia dago egina, gazta lehiaketa honen inguruan, eta baita frutu eta barazki lehiaketearen inguruan, eta landa garapenaren inguruan ere, ez alferrik, zuk orentxa aipatu duzun bezalaxe, orain hasi berri den gazta lehiaketa honetan parte hartu alizateko ezinbestekoa da urtean zehar lehiaketaren bat irabazi izana, esan daiteke txapeldunen ligako txapelketa dela hemen Elgoibarren jokatzen ari den hau. Bai, horrela da, hemen gaur ditugun partaideak, dia irabazleak, urte osoan beste ferietan irabazi dutenak, eta bueno, gaur izango da hori, zuk esan bezala, lehiaketa garrantzitsuena, ez? El campeón de los campeones esaten dana, eta bueno, guretzako arro egoteko modukua da, osea, gainera oso, beraien artean ere bai oso garrantzitsua da, garrantzia ematen dioten sari honeri, eta bueno, espero dugu ala izatia. Ederki Andrea Arriola, Elgoibarko udaleko kultur zinegotzia, eskerrik asko, zuri ere zure hitz hauek eskentzegatik, eta zuri ere gaurko ardura hauez zaratago, gozamen eguna izan dadila opa dizugu, urtea ondo amaitzea, eta datorrena ere, dikain etor dadila. Eskerrik asko zueri da, gauza bera, ondo amaitu, hobeto hasi, eta datorren urtean hemen ikusiko gera, besta? Hala espero. Eskerrik asko, Andrea Arriolari, bere adirazpen hauengatik, eta esaten genuena, hementxe jadanik buru belarri sartuta daude gazta lehiaketa honetan, eta hemen udaleko ordezkariekin hizketan aritu gara, udala da gazta lehiaketa hau, Euskal Herriko gazta lehiaketa hau, Idiazabal jatorri izendapeneko gazta lehiaketa hau antolatzen dena, baina udalarekin batera, Kalamua ere, elkartea, hortxe aurten ere, beste hainbat ekitalditan bezalaxe, antolaketa lanetan. Eta hemen mikrofonotan gurekin batera Juanjo Galdos, Kalamua elkarteko ordezkaria daukagu. Juanjo, kaixo eta ongi etorri zuri ere. Kaixo, egunon. Mira, hasi da, 2023-garreneko Euskal Herriko gazta lehiaketa, eta ikusten dugunez, Juanjo, ongi hasi ere. Bai, ja maiak ja lanian daude, eta, bueno, ritmo honian doiaz, eta, bueno, bukatzen dugun orduan. Bueno, azaldu iguzu, hemen lehen Andrearekin esan dugu, gaur Elgoibarra bertako jendea bai, baina inguruko jendeare etorri izango da, gazta lehiaketa zagian zerbait entzuna izango du. Esaiguzu, ze berezitasun daukan gazta lehiaketa honek, eta gaur zehazki, orain hasi berri den lehiaketa honek ze dinamika izango duen. Bueno, gu hasi ginen Elgoibarko gazta lehiaketa San Bartolomietan egiten dena da Elgoibarko gazta, eta gero orain dela 15 urte hasi izan aukeratu genduen posibilitate bat egiteko lehiaketa bat Gabonetan, baina bertan parte hartzeko gaztadun danak beste herri baten derrigorrez irabazi egin behar zuten, ez? Eta orduan aurten borrenblari bidez 20 konkurso egon dira beste herri guztietan, eta hor irabazi daben guztiak daude oain hemen. Batzuek irabazi dute 2 edo 3 lekutan bai, eta horregaitik daude 11, porque batzuek 3 lehiaketa irabazitza daude, baina azkenean danak etorri dira, hori da importantea.
denek hemen lehen aipatzen genuen gaurko eguna, beren egutegian gorriz markatuta daukate gaztagileek, ez da, Juanjo? Bai, bueno, azkenian, hemen berezitasuna da ere, bakarrikan premio bat ematen dugu irabazten da benari, baina premio oso handia da, 1.500 euro, orduan, eurentzat ere, bueno, azkenian konkursu herri guztietakoak dira importanteak, baina hau da, pizkat, azkenian, txapeluna, ez? Bueno, pizkat, berezitasun hori dauka. Zugopatu duzu, oso sari garrantzitsuan, 1.500 euro, txapela eta garaikurrarekin batera nuski, eta horrekin batera hemen irabazteak dakarren ospea eta izen ona, ez da? Bai, hori da, bueno, azkenean horrek beti izaten digute, ez, Elgoibarri irabaztea, eurentzat oso garrantzitsua dela, orduan, bueno, hor, guk Kalamu elkartea bezala, egiten duguna da, antolatu, eta, bueno, urtero bezala, hemen gaude, eta, bueno, asmoakin jarraitzeko. Bueno, Kalamua elkartea gaur hemen gazta lehiaketa honetan antolaketa udalarekin batera lanetan zabiltzate, baina Kalamua elkarteak urtean zehar beste lan asko, handiak eta anitzak ere egiten ditu. Azaldu duzu pixa bat, Juanjo, Kalamuaren jatorria zein den, mundik sortua den, eta pixka bat zuen filosofia zein den, herriari ze ekarpen egiteko filosofia daukazuen. Bueno, Kalamu elkartea, oindala 58 urte sortu zen, San Migueleko baserri guztiekako sozioak gera, lehen zan barrixoko eskolia, eta hortaz egin zan gero soziedade ez. Eta azkenian guk, gure aktibidadeak izateria, udalari lagundu, gazta lehiaketa antolatzea, bai agostukua eta baita oain gabonetakoa, eta baita ere abuztuan egoten da ere harri jasotzaien lehiaketa, eta hori ere guk antolatzen dugu. Eta gero, Kalamu elkartea azkenian, bertan San Miguelen 58 bat baserri gaude, eta azkenian da zentro bat, ez, danak antxe elkartzen gera, eta bertanko jaiak, San Miguel jaiak ere bertatik antolatzen ditugu, eta azkenian udalakin harreman oso ona ditugu, eskatzen dugun gehiena eurek elortzen digute, eta eurek eskatzen diguten lana guk ere egiten dugu, eta harreman hori jarraitzea da nik uste dut oso importantea. Lehen Andrea Arriolarekin eta Iñikorekin ere hitz egiten genuen, ez da, Elgoibar herri bizia dela, Elgoibartarrok implikazio zuzena daukazuela eta oso indartsua gainera herriko martxan, Kalamu elkartea horren adibide garbia da, ez da? Bai, nik uste dut baiet, azkenian antolakuntza pila bat egoten dira urtean zehar, eta beti eskatzen da nian laguntza hor gaude, ez? Nik uste dut, azkenian oain lortu behar duguna da, adibidez Kalamuan oain dela 2 urte, jente gazte pila bat sartu zen sozio bezala, hori behar dugu, ez? Azkenengo urrengo generazioak jarraitzeko, gu batzuk edade pizkate aurrea goiaz, eta beste generazio bat behar dugu atzetik, eta uste dut hori badagoela, eta hori importantea da. Erreleboa badator beraz, Kalamuaren etorkizuna bermatuko duena, oraintxe gure solasaldi hau Elgoibarren entzuten ari den gazteren bat hortxe zalantzatan balima dago, Juanjo, ze esango diogu? Azkenian, soziedade guztiak daude pizkat baju, ero ez da oindala 25 urte bezala, porque, azkenian danak aldatu egin da, ez? Baina, nik usten dut ez da bakarrikan sozio izatea, han, ez da, baskari bat, edo afari bat egiteko, baizik eta beste aktibidade batzuk daude, eta jaiak ere antolatzen eurek daude, eta, nik usten dut ere dala implikazioa, ez, barrixuan, eta herrixan, jarraitzeko, eta hori da, nik usten dut importantiena, eta ez dala galdu bihar. Ederki Juanjo Galdos, eskerrik asko, zuri ere, gaur hemen mikrofono hauetan zure hitzak helarazteagatik, eta batez ere, eskerrik asko eta zorionak Kalamua elkarterik egiten duzuen lan guztiagatik. Bale, eskerrik asko zuei. Hauexek Juanjo Galdos, Kalamua elkarteko ordezkariaren hitzak, eta esaten genuen, gaur Goizeko 11 inguruan emantzaiola hemen Euskal Herriko gazta lehiaketa honi, Idiazabal jatorri izendapeneko gazta lehiaketa honi, ez da ez edonolako lehiaketa hemen esku hartu ahal izateko urtean zehar Euskal Herrian barrena
egiten diren lehiaketen artean garaipena lortu beharra baitago, eta gaur hemen 11 gaztagile ditugu egoera horretan daudenak. Eta Panamanan aipatuko ditugu 11 gaztagile hauek, alde batetik, Debako garaipena irabazi eta lortu zuen Jesus Mari Ansola Mausitxakoa, Elgoibartarra, bigarren gaztagilea, Agerre Buru, Aiako gaztagilea, Bilboko lehiaketa ekainean irabazitakoa, Beñat Egaina, Mutrikuarra, Azpeitiko lehiaketa irabazitakoa, Olaberriko Aizpea, Araia eta Gernikako lehiaketak irabazitakoa, Ilarroiako Laleze, Plentziako lehiaketa irabazitakoa, Lekarozko Kortaria, Elgoibar, Uarte Arakil eta Bergarako lehiaketak irabazitakoa, Gabiriko Bastarrika, Legazpiko txapelketa irabazitakoa, Eneko Goiburu Segurarra, Ordiziako eta Euskal Herriko txapelketak irabazitakoa, Galarredako Azkarra, Amurrioko lehiaketa irabazitakoa, Larreako Patxi López de Uralde gaztagilea, Aguraingo txapelketa irabazitakoa, eta Martinako Santamaine Bizkaiko txapelketa irabazitakoa. Hauexek, esan bezalaxe, hemen aurten gazta lehiaketa honetan, Euskal Herriko gazta lehiaketa honetan esku hartzen ari diren 11 gaztagileak, epaimaikideak, 10 epaimaikide ditugu gaur irabazlea nor izango den erabakitzeko langintza horretan, esan bezalaxeko izako 11 aldera hasi dira langintza horretan, eta sari banaketa berriz ere gogoraziko dizuegu, hemen udaletxeko, Elgoibarko udaletxeko pleno aretoan bertan egingo dela, eguerdiko 1:30. Hemen egoteko asmoa daukazuen hoi, esango dizuegu, lehenago, 1:30, lehenago, 1:00 bertsolariaen lana eta saioa izango dugula, hemen izango ditugu, Milan Telleria, Uxue Alberdi eta German Mea Basterretxea, 3 bertsolariok, eta 1:20 omenaldi berezi bat ere egingo da. Horri buruz geroxeago ere hitz egingo dugu, baina gaurko udaleko jardunaldi honetan, pertsona eta arduradun desberdinekin hizketan aritu izan gara orain arte, eta orain Elgoibarko agintari nagusiarekin hitz egin behar dugu. Elgoibarko alkate anderearekin, Maialen Gurutxagarekin. Maialen, gaixo eta eskerrik asko zuri ere gure mikrofonoa hobetara etortzeagatik. Gaixo, guardion, eskerrik asko zuei. Bueno, abenduaren 30 iritsi da, Maialen, urtea amaiera tejoka daukagu, eta Elgoibarren ez da edonola amaitzen urtea. Guretzako egun hau, egun aparta da, gainera eguzkisa urten da, eta guretzako hori oso importantia da. Ontxe komentatzen genuen, kaliak ikusten ditugula tope, eta hori da guretzako posgarri izena, lehenengo sektoria bultzatzea eta gure herrisa hola ikustia, ez? Jendia gogotxu, erosten, lehenengo sektoria bultzatzen, eta urtia posik amaitzen. Lehenengo sektorea aipatzen ari zara, eta lehen Inigo eta Andrearekin hizketan aritu gara, gaur hemen festagiroa bai, baina horrekin batera edo haratago esango genuke, justu ere lehenengo sektorearen lan hori eta bizimodu hori balioan jartzea dela helburu nagusietako bat, ezta? Iruski zalantzari gabe guretzako beti apostua izan da lehen sektorean aldekoa, gure herrixan nik uste zerbait historikoa izan dela beti eta horrekin jarraitzu nahi dugu, ez? Eta guretzako importantia da, gaur ikustia 122 postu dauzkagula gure herrixan lehenengo sektoriari lotuta daudenak, eta guri horrek ere arrotasuna ematen digu herri bezala. Bueno, Maialen, lehen horrekin batera baita ere aipatu duguna, eta gaur Elgoibarra etorri eta hemengo kaletako giroa ikusi besterik ez da, Elgoibarren dagoen indarra, bizia, jendearen implikazioa, hori azpimarratzekoa da, eta pentsatzen dut zu bertako alkate izanik pozgarri ere badela, ez da?
Bai, zalantzari gabe, ez, ni goizian, zazpiterrietarako amenibiliko nintzen kalian ja ikustenia dana bere martxan zijoan, eta Kalamo elkartekoak ere bai topatu ditut, ez, eta niretzako hori importantia da, beraien implikazioa, bolondresen lan asko dago honen atzetik, elkarte baten lana da, azkenian auzo lana zerrez hitz egiten da, baina horren atzian orduak daude, pertsona askoren konpromisua eta lana, eta guretzako hori bai importantia da, herri bezala horrekin jarraitzea, erronka bat ere bada, aurrera begira, bai gure auzoetako jendia, baina baita Elgoibartar guztiak ere implikatzea olako egunetan. Implikazioa zari gara eta lehen esan dugu, ordu batean bertsolarien saioa izango dela, eta ordu bat eta hogeian, oraintxe esaten ari garen honekin lotutako ekitaldi oso berezi eta garrantzitsu ere egingo da. Hain justu ere, Elgoibarko auzo alkateei, izandakoei eta oraintxe aginte makila hartu berri dutenei, nolabait omenaldi eta onespen ekitaldia egingo da. Bai, aurten aldaketa urtia tokatzezan, ja auzo alkate berriak sartu eta bueno, dauden batzuk eta gogoa daukatena jarraitzeko ere jarraipena ematia, eta pentsa dugu gaurko eguna oso egun ederra dela, beraien lana ere bai balioan jartzeko, ez azkenian udalantzako oso importantia dian figura dia, gure auzoak biziri mantentzeko ere beraien lana eta implikazioa horregotia, eta hori ere bai aitortu nahi diegu gaurko egunean. Bueno, aldaketa urtea dela esaten ari zara, eta, bueno, aurten udalean bertan ere aldaketa urtea izan da, zure aurreneko legegintzaldia da, eta zure aurreneko gabontzar ferixa da, alkate bezala. Ze ematen dizu zauden tokian egote honek gaurko egunari begiratzeko moduan? Ba, izugarrizko posa, esan behar dut, niretzako posa da, arro nago ere ez, nire herriaz, eta nire herrian buru izatea olako egun baten, hola ikustea herrixa, esaten den bezala, jendian implikazioa, zenba jende dauan lanian, bere honena ematen olako egun baten, eta horren aurrian, ez, lidergo hori eukitzea, izugarria da, niretzako personalki. Maialen Gurutxaga, berez ere eskerrak eman barri zizugu, gure mikrofona hobetara etortzeagatik, zure etxean gaude, eta pozgarria da, zure etxeko areto nagusi hau oraintxe ikusten ari garen bezala ikustea, dastaketa txokoarekin, gazta gaur protagonista hemen areto honetan, gazta elaieketa ere hortxe martxan dela. Gero, berriz ere hemen elkarrekin egoteko aukera izango dugu, esan bezala gaur dakoei esango diegu, ordu batean bertsolari saio izango dela, ordu bat eta hogeian auzo alkateei omenaldia egingo zaie, eta ordu bat eta erdian sari banaketa. Maialen Gurutxaga, ordu bitartean, zuk ere goza ezazula gabontzar ferixa honetaz, eta gero arte. Eskerrik asko eta gonbidatuta zaudetela dano, danon etxia da udaletxe honetara, gazta probatzera eta egunaz gozatzera. Ederki Maialen Gurutxagaren hitzak genituen hauek, eta gazta lehiaketaren kontaketarekin berehalaxe egingo dugu aurrera. Amorosak beharkez izan lotzak gaia zia ezuken erabe naz ebiltia dezo txoriak ere ayer sostirabe ebiltia dezo txoriak ere ayer sostirabe. Ebil izan gaia
Hoy Blue somehow Hoy Blue quería somehow Hoy Blue Denbora egin jana geroaren maizter iragana joan da ez da kusa ezen hanbeldura gainezka enparantza deser hitzak gauari loa jango dio ai. Ie guzkiren emana ez dago itzalik haize zornitutako odeiak zitzik egiaren hildoa gezurrai xilik doa kabe dotetzat xubatu zik egalik gabeko egala auzorik gabeko ipia biba fonderik gabeko ilusio oye gorputzen denbora egin jana geroare maizter iragana joan da ez da kusa ezen hanbeldura gainezka enparantza deser hitza gauari loa hango dio laiste
egalik gabeko egala. Oraintxe eguerdiko ordu baterako 26 bat minutu falta zaizkigu. Epaimahikide diren guztiak jadanik hementxe buru belarri goizeko 11 inguretatik hasita daude. Gogoratu, gaur hemen Idiazabalgo jatorri izandapeneko gazta lehiaketa dela hementxe jokoan dagoena. Bi maitan daude sakabanatuta eta mai bakoitzean gainera Idiazabal jatorri izendapeneko ordezkari bana ere badago, orientatzaile lanak egiten ari direnak, eta gu horietako mai batean gaude, eta bertan dago Marisol Vicente esan bezalaxe, bera Idiazabalgo jatorri izendapeneko ordezkari. Bueno, Marisol, eguno, buenos días. Eguno, buenos días. Bueno, ya lleváis aquí ya un tiempo de cata, saboreando los quesos, haciendo las anotaciones correspondientes. Bueno, en esta primera entrevista te vamos a pedir de entrada que nos expliques un poco cuál es el valor que tiene un concurso de estas características, un concurso de Euskal Herria, de esos campeones de distintas competiciones de denominación de origen Idiazabal. Cuéntanos, desde tu perspectiva, ¿qué significado tiene este premio? Yo creo que tiene, sobre todo, el reconocimiento al trabajo, porque, bueno, sí que es cierto que aquí solo tenemos los de campeones, pero en todos los concursos a lo largo del año es el reconocimiento al trabajo del pastor, del elaborador y principalmente eso, el reconocimiento al trabajo bien hecho. Porque, claro, ser miembro de la denominación de origen de Idiazabal lleva consigo bueno, unas obligaciones que no todo el mundo está en disposición de cumplir, ¿no? Efectivamente, para ser miembro de la denominación de origen de Idiazabal es voluntario, pero tienen que cumplir unas condiciones tanto del rebaño, del número de ovejas, de comida que le dan a las ovejas, del sistema de estabulación, de la manera de hacer el queso. Tiene un montón de controles tanto de las ovejas como del queso, que además de que sea sanitariamente adecuado a la venta, pues luego tiene que cumplir unas condiciones que son las que hemos mostrado aquí, que llamamos sensoriales, que no todo el mundo está dispuesto a hacer el esfuerzo de pertenecer. Bueno, está claro que hay una serie de condicionantes que todos ellos derivan en un tipo de queso muy concreto y muy específico, que tiene unas características también muy específicas. Para alguien que no esté involucrado en el mundo del queso, ¿qué pistas le podríamos dar para decirle que se trata de un queso Idiazabal? Principalmente que huela a leche de oveja, porque eso es fundamental, porque el queso Idiazabal, una de las características diferenciales con el resto de quesos es que está elaborado con leche cruda de oveja. Por eso necesitamos mínimo de 2 meses de maduración y eso le da esa principal característica. Luego, las características diferenciales dentro del queso Idiazabal en función principalmente de los pastos. Y luego es un queso que es muy intenso de sabor, con esos toques de cuajo que hay veces que igual no gustan a todo el mundo, que pueden ser un poco excesivas, pero sí que es cierto que hemos comentado aquí que cada vez más los pastores hacen quesos muy fáciles de comer, con unos toques más dulces, que también están admitidos, pero sobre todo leche de oveja, cuajo y maduración, que con la maduración salen unos aromas espectaculares. Bueno, yo que estoy aquí, no he catado todavía ninguno de los quesos que estáis catando aquí, pero incluso tus compañeros de mesa que están compartiendo esta tarea de responsabilidad, con la descripción que nos has hecho, ya es que se nos está haciendo a todos la boca agua, y desde luego que a todo quien nos esté escuchando ahora, seguro te has abierto los ojos y las ganas de venir aquí y decir, yo es que no me quiero perder el espectáculo, ¿no? Efectivamente. Además, yo me daba antes una vuelta por la feria, tenéis un montón de puestos de un montón de pastores que, independientemente de que luego el premio gane uno u otro, yo puedo decir que estoy acostumbrada a probar de todos, que raro es el pastor que hace un queso que no sea súper agradable. Bueno, hoy estamos aquí precisamente en esta 15ª edición del concurso de quesos de denominación de origen Idiazabal del Goibar, de Euskal Herria. ¿Con qué quesos nos hemos encontrado hoy, Marisol?
Mira, pues no sé, sí que nos llama un poquito la atención, sobre todo uno de ellos, para mi desgracia, o para nuestra desgracia negativamente, que estaba bastante fresco, que nos daba la impresión de que tenía poca maduración. Pero bueno, en general, quesos maduros, con buena intensidad de olor y de sabor. Alguno, de los 11 que hemos probado, los 3 han destacado de manera importante, positivamente, y yo creo que la final va a estar peleada. O sea que va a haber emoción, Marisol. Yo creo que sí. Marisol, eskerrik asko, zure adierazpen hauengatik, han sido, yo creo que muy interesantes, han aclarado ciertas dudas que pudiera haber en torno a lo que es la denominación de origen Idiazábal y las características que todo pastor y todo queso debe cumplir en relación a esta denominación. Y bueno, desearos lo mejor en este tramo final, porque ya a la 1 se cierra oficialmente esta fase previa de degustación, de valoración de los quesos, y recordemos que a la 1:30 vamos a llevar a cabo la entrega de premios. Eskerrik asko zuei. Hauexek, esan bezalaxe, Idiazabal jatorriko izendapeneko taldean orientatzaile bezala gaur hemen ditugun bi lagunetatik baten Marisol Vicenteren hitzak, mai batekoen hitzak jaso ditugu, eta beste maira jo behar dugu, kasu honetan, beste mailan ere daukagun Idiazabalgo jatorri izendapeneko ordezkariarekin hitz egiteko, Igor Hernandezekin justu ere hitz egiteko aukera. Igor, egunon zuri ere. Egunon, zer moduz? Bikain gaude, giro ederrean, gainera gazta busai, ezin hobean gu momentuz ez dugu gazta dastatzerik izan, baina zuek, jadanik, lanak aurrera etu xamar baditu zue, ezta? Bai, ja, erabaki ditugu zeintzuk dira gure ustez onenak direla, eta ja, ber orain finala ziko dugu. Oraindik arte maila oso altua izan dela, eta ber, honen artean zein da honena ikusi egin behar dugu. Maila oso altua, hala ere, zehaztapen handiago eskatuko dizugu, Igor. Zein izango litzateke zure ustez, orain arte dastatutako gazta hauen artean, nabarmenduko zenukeen ezaugarria? Ezaugarria, alde batean argi dago gaztagiak oso ondo egiten dituztela, forletik, itzuraz aldetik oso onak, notak oso onak izan dira, eta desberdintzen dituztela dira zaporeak eta uzainak, ze jende batzuei pixka gogorrago gustatzen zaio, beste batzuei ezain gogorra, kasu askotan nabaritzen da kuajoaren nota sensorial horiek, eta, bueno, oain arte, gure artean behintzat adostu dugu zein dira gustokoenak, aberea asmatzen dugun. Ez da askotan erresa izaten hori, ez da? Bueno, ahosabai bakoitzak bere ezaugarri propioak ditu, gustoak ere anitzak izaten dira, eta tira, hemen alde desberdinetatik etorritako pertsonak zaudete, eta esaten genuena, ez da erraza izango askotan adostasun bat lortzea, ez da? Bai, eta, bueno, dastatzen dezunean esan behar dezu, hau da nik nahi dudana, niri gustatzen zaidana, baina hau da baloratu egin behar dudana, eta orduan askotan guri gustatzen zaiguna ez da txapelduna, baina ezaugarriak hor daude, eta hobe bete dituen ezaugarri horiek hori da txapelduna. Orduan, bakoitzaren gustokoa ezberdina da, baina argi dago zer da bete egin behar dituzten ezaugarriak. Hori esan Marizun. Gazta hon batek, parametro batzuk bete beharko ditu, zein dira gazta irabazle batek eduki behar dituen ezaugarriak? Hori oso zaila da, hori oso luzea da, baina alde batean, kanpotik itzura ona izan behar da, eta akatz gutxi izan behar ditu, bai? Ahoan sartzen dezunean izan behar dezu. Bueno, nik beste zati bat jaen nahi dut, hori seinale ona da. Gero, hortik aurrera jalan egin behar dugu, ze batzuei indarrago gustatzen zaigu, beste batzuei esain indarra, batzuei testura bat nahi dugu, beste batzuek beste testura, ketua, keagabea,
baina akatza gutxi izan behar ditu. Eta hori, oain arte, dastatu ditugunak, bete egiten dituzte, así que horre. Ederki ba, Igor Hernández, ez zaitugu momentuz gehiago molestatuko, hementxe bigarren fase batean sartu beharra daukazue, eta langintza horretan utziko zaituztegu, eta gozatu lanarekin. Mi esker, egingo dugu. Ederki ba, hauexek beraz, Idiazabal jatorri izendapeneko ordezkari den Igor Hernándezek adierazi duguna, eta guk epaimaikidek diren beste kide batzurekin ere hizketan jarraitu behar dugu, eta hementxe baditugu urte askoan langintza honetan ari direnak, gazta dastaketan eta gazta lehiaketan. Eta artean, Josu Mugertza, Elgoibarko belaustegi jatetxeko nagusia dena. Josu, kaixo eta ongi etorri zori ere. Kaixo ongi etorri, oso ondo. Bueno, etorri zaigula, 2023ko abenduaren 30 ere, eta etorri zaigula, nola ez, hemen daukagun zita, gazta lehiaketa honi dagokion zita. Zita gustagarria, ez da, Josu, zure aurpegia ikusi besterik ez dago. Bueno, lantxarra ez da, da gainea, kriston gaztaia probatu, eta, bueno, gainea urten 11, nahiko, ez? Beste urteetan igual gutxi goten da, baina, kriston nivela da oso ona daude, Bueno, zuk eskarmentu badaukazu, besta lehiaketa honetan epaimekide bezala, ez eguzu zuretzat, Elgoibartar izanik, gaurko Gabontzar Ferixa honetako gazta lehiaketa honek zer esan nahi dauka? Bueno, nik usten dut, leku askotan juten gaz, baina gaurko eguna izeten da, txapelak txapelduna, ez? Orduen, usten dut, oso berezia dala Euskal Herriko irabazi den herridanetan gero hemen otia finaldian, nik usten dut dala punto bat, ez? Gazta lehiaketa zaratago, gaur Gabontzar Ferixa da, egun handia, hemen Elgoibarren, eta Josu, pentsatzen dut, zuen etxean ere, belaustegi etxean ere, gaurkoa, berezitasunez betetako eguna izango dela. Bai, gaur nik hemen oin bukatu da laster etxea jonbiarre gaur lan asko daukau. Gaurko eguna beti izeten da oso berezizia da, jente pila bat etortzen da kanpotikan. Bueno, nik ezagit, Josu, zuk zer horrek gaur hemen gazta lehiaketa honetan, gazta dastatu eta dastatu ari zara, etxera joaterakoan gaur bazkaritarako gaztadun osagairik izango duen jakiri jateko asmoa bai? Bueno, ez dakit, nik uste dut gaur amendikan ja direkto lanera, ja handet hemen pizkan nahikoa, Bai. Bueno, gazaleieketan gaude, gero zure kidei ere galdetu behar diet, baina ikusten ari naizena da, zuek zuen epaimekide lan honetan gauzak behar bezala egin alizateko, alde batetik gazarekin batera sagarra jaten ari zeratela, eta erari gisa ura daukazuela. Pentsatzen dut hori, ahos abaian elementu guztiak aliketa, gazta bakoitzari dagozkien elementu guztiak aliketa bodrik garbienean eta xeenean dastatzeko arrazoia izango dela, ezta? Bai, bueno, horregatik da, bai zagarra, bai ura eta bai ogiare, bai, hombre, gozu hau da ardabakien hartzia, baina... Hori esan marrizun, Josu Mugertzak etxean gaztarekin bere aizialdian gozatzeko unean, ze edari klase dauka gustokoen? Hombre, honekin, gazta honekin, ardo beltza on bat, reserva bat, hobe. Baina, bueno, oinen bukatutzen nien hartuko dugu pare bat ardo, Errematea emateko, ez da? Bai, azkeneko toki emateko. Bueno, zure etxea belaustegi jatetxea ipatu dugu, gaur hona Elgoibarra kanpotik etorritako norbaiti zuzenduteko mezu bezala, belaustegi nun dagoen eta zer aurki dezaken bertan, ze esango dugu, Josu? Bueno, belaustegi amendikan 6 kilometro dago, ja mendian, markinako bidian, eta bueno, ez da guztien dut ez da lekurikan, baina, bueno, beti oten da azkenengo mai libre bat, eta, bueno, gauz, danetikan eukitzeko prestatzeko.
etxeko espezialidaderik badukazue? Bueno, oin dauko pizkat, zeare, kazare zehose, baina, bueno, oingo gunetan jendiek erasko jaten dau da, igual jendiek jaten dau pizkat gehiago arraina, ez? Ederki Josu Belaustegi, segi gozatzen gazta lehiaketa honekin, urtea ondo amai dezazula, eta urte berrirako ere gure desirik onenako padizkizugu. Berdin, dane igual, ondo bukatu da hobetu hau hasi. Urte berri ondan hori. Ederki, eta gogoratu 2024an ere, zita hemen txerrokagula, Josu? Bai, hori, sin falta, hemen ongo gaz. Ederki hauexek, Josu Mugertza, Elgoibarko Belaustegi jatetxeko nagusiaren iritzia, eta mai batetik bestera salto eginez ari gara, eta bigarren mai honetan, jadanik, ez dugu esango veteranoa denik, baina ja bere bidetxoa gazta lehiaketanetan egiten hasia dagoen beste gizon bat ere, badokagu Zuaitz Gurrutxaga gizon polifazetikoa bera, eta zinik esango zion berari gazta lehiaketa batean ere aditu bihurtuko zela. Egunon, Zuaitz? Egunon, aditu, hemen problema da, urtean behin etortzen izela eta gaur ikasitakoak urrengo urtean ja astuta eukitzen ditu dela, beraz aditu ez, gazta aditu gisa ez dut uste bizitza irabazteko modurik izango dudanik. Bueno, Zuaitz, zu, Elgoibartarra zara, Gabontzar Ferixa lehen esaten genuen, alkaterekin hizketan aritu gara, zinegotziekin, beste batzkiderekin, Elgoibartar guztientzat gaurko eguna, egutegian gorriz markatutako eguna da, zalantzarik gabe, ezta? Hala da, eta bueno, gaur gainera festa polita izaten da, jorga polita izaten da, igual urteko honena Elgoibarren, danik, urte askoan zehar ezin izan nuen festa hauegin, askotan futbolean entrenamentuak edo partiduak nitulako, orain librexeago nago asunto hortatik, eta gaur beraz, kuadrillakin elkartu eta festa eder bat egiteko gogoakin etorren naiz. Bueno, Zuaitz, gazta lehiaketa da gaur hemen ona ekarri zaituena, baina azken bolada honetan, gazta dastaketarekin batera beste zeregin batzuetan ere bazabiltza, eta, liburuaren promozioa egin beharko dugu. Ez da, kontaigu zu pixa bat, zein izan den azken bolada honetako zure ibilbidea eta zertan mamitu den hori? Bueno, duela urte bete telebistako lanak utzen dituen, aldaketa bat nahi nuen, 10 urtean lanean ibili ostean, eta 10 hilabetez liburu bat idazten jardun dut, Ander Izagirre idazlearekin batera, duela pare bat hilabete argitaratu genuen, eta zorionez, oihartzun honak izaten ari gara, jendeak maite du liburua, ongi saltzen ari da, hori ere garrantzitsua da, eta promozio hortan ari naiz, ari gara azken 2 hilabete hauetan, eta gauza berri bat hori ere ez da, liburu bat idaztea eta haren promozio baitea. Gauzak probatzen gustatzen zait, eta hori ere egitea lortu dugu eta posik. Ez da edozen liburu ala ere Zuaitz, hemen gaztak, lehen aipatzen zigun zure buruen Igorrek, aspektu eta alderdi desberdinetatik baloratzen direla, kanpo itxuratik bai, baina barne itxura eta dastaketa ere noski ezinbestekoak dira. Eta, paralelismo ezagit oso egokia izango den, baina nolabait, zuk zure barne gazta hori ere ireki duzu eta barru egitura hori ere plazaratu duzu. Hori ez da liburu guztietan gertatzen, ez dakit erraza egintzaizun, lagungarri egintzaizun, pixkat denetarik izan duen. Subkampeon du izena liburuak ja promozio egiten hasita, eta bertan nire batez ere futbol ibilbidea sari gara, baina, esan duzun bezala gazta hori ireki eta barnean dauden zulotxoak erakutsi ditugu, ezta? Askotan ez da, futbolari buruz asko hitz egiten da, baina oso gutxi dakigu futbolari batek benetan zer sentitzen duen. Uste dugu futbolariak pertsonaje planoak direla, korrika ari direnak balai baten atzetik, baina hori baino zerbait gehiago ere badira, sentitzen duen jendea da, eta askok sufritu, nik sufritu nuen bezala, eta guzti hori plazaratu nahi izan dugu liburu honetan. Niretzat lagungarri izan da, pisu asko gainetik endu ditut, eta zorionez izaten ari nizan oihartzunagatik ohartzen naiz, beste jende baten zatere lagungarri izaten ari dela, batez ere osasun mental arazoak dituen jendearen zat, beraz, oso posinago horrekin ere. Gaur egun, Zuaitz, zuetzat lagungarri izan dela esaten ari zara,
eta behin zure gazta, meloia ez dugu esango gaur, gazta irekita, gaur egun, zuaiz gurrutxega, nola dagoela esango diogu jendeari. Bueno, ondik ere zulotxo batzuk seguru baditu dela, konpondu beharrekoak, baina garai batean zulo horiek, gazta barneko zulo horiek asko handiagoak eta ilunagoak ziren, eta pixkanaka kolore argiago hartzen ari da gazta hori, eta zulo txiki horiek pixkanaka ere estaltzeko erramintak ikasi ditut, baditut, eta hortan ari naiz, bide hortan, baina noski, orain dela urte asko baino asko hobeto dago gazta hori barnetik. Iruditzen zaizu gaur egun lehen mailan, kirol profesionalean, baina bereziki futbolean daukan oihartzunarekin dabilen jokalari batek, zuk plazaratu duzun esperientzia eta jakintza hori, bere eguneroko presio hori, bai mediatikoa, bai, maila horretan kirolean jarduteak daukan presio hori gainitzeko ere lagungarri izan zaiola eta beste modu batera hartuko duela, eta bigarren galdera bat ere bai, zuk zer horrek ere gaur dakizuna jakinda iruditzen zaizu futbolari profesionala ziren garaian beste modu batera hartuko zenituzkeela gauzak? Bueno, lehen galderari erantzunez, izan dut duela gutxi lehen mailako jokalari baten mezu bat jaso nuen, enuen ezagutzen, ez da euskalduna, eta ez du, zeltan jokatzen duen jokalari bat, lehen mailan, eta esaten zidan irakurri dela liburua, gustatu zaiola, eta gainera lagungarri egiten ere zaiola, berak bizi duen egoera edo presio horri aurre egiteko, beraz pentsan niretzat satisfakzio hori entzutea, 23-24 urteko mutil gazte bateko mezu bat niri idaztea. Eta bigarren galderari erantzunez, orain dakidan jakin banu garai hartan, ez dakit futbolari gisa arrakasta gehiago izango nuen, baina seguru nago pertsona gisa bastante askoz gutxiago sufrituko nuela. Gaur egun zorionez askoz gehiago hitz egiten da osasun mentalaz, pixkanaka pausoak ematen ari da gizartea, ulertzeko esgintze edo bihurritu bat, txorkatila bezala bihurritu bat buruan izan dezakezula, eta pausoak eman dira, eta zorionez oraingo gazteak, oraingo futbolariak, oraingo kilolariek badute nora jo, eta badute arreta hori, beraz, posgarria da horien. Zentzu horretan, klubek ere beste ikuspegi bat ere badautate kontu honen inguruan, ezta? Formakuntza pertsonala, akademikoa, baina baita ere jarraipen pertsonal hori eta oreka hori jokalari guztiek nolabait eukitzeko bideak markatzen, ezta? Bueno, azteko klub batek nahi duena da, bere jokalariak errenditu dezan, alik eta hobekien. Beraz, zorionez ja, ohartu dira klubetan, ez dela soilik fizikoa begiratu behar, baita mentala ere, eta azkenean rentabilitate kontu bat ere bada klubarentzat. Horri arreta jartzea, osasun mentalari arreta jartzea, beraz, esan bezala lehen posgarria da, pauso horiek eman izana, oraindik ere badaude pausoak emateko, oraindik ere pentsatzen dut, zaila dela, hain zaila da egiaztatzea ez da osasun mental arazo bat, ze bihurritu bat txorkatian segitan ikusten dugu, ondituta daukagu, puztuta, bihurrituta, baina buruko bihurritu hori erakustea ez da inerresa, eta askotan oraindik ere pentsatzen dugu, ea kontu pixkate zote duen, ez da, esan du depresioa duela, baina talean ikusi dut irrifarrez, ez da, zaila egiten zaigu oraindik sinistea, ez dela kontu egiten ari baizik benetan arazo bat duela. En fin, zorionez alere, pausoak ematen ari dira, baina ematoko oraindik asko dauzkagu. Bueno, diagnostiko ez ari gara, utzi itzagun gazta metaforikoak eta goazen gazta esnez egindako gazta hobetara. Ze diagnostiko egiten duzu zuaitz gaur hemen dasatzen ari zaren gazta hoben inguruan? Bueno, nik egin duzut sinil futbolistikoa, hau da Champions Liga, gazten Champions Liga, eta hemen iritsi diren gazta guztiak goi mailakoa dira, bere ligatan irabazle izan direnak, beraz oso zaila, niretzat oso zaila bata bestetik bereiztea, dena baitaude oso onak, baina hemen zorionez inguruan benetako adituak dauzkat, eta hauek ari dira, puntuazio hoiekin txapeldun baten bila, edo txapeldun usto ja hemen badutela, eskuartean. Nire laguntza batik ez da izan, nik gaurreri ikasten saiatu naiz, aurrengo urterako zerbait gehiago ekartzen dudan ikasita, en fin, Champions League hau Elgoibarren izatea posgarria da, eta ikusten ari naizen ez badaukagu ja Champions hortako txapelduna. Ederki Zuaitz Gurrutxaga, eskerrik asko zure hitza hauengatik, asko pozen gara zure liburua izaten ari den arrakastaz, asko pozen gara eraberean arrakasta horrek jendeari mesede egiten diola
jakiteaz, eta, bueno, asko pozten gara zeu ere denok ditugun zulotxoekin batera, baina zure gazta ongi dagoela jakiteaz, ongi amaitu urtea zuaiz, eta datorren urtea ere, ez dadila okerragoa izan. Eskerrik asko, ongi amaitu zuek ere, eta ongi hasi hurrengo urtea. Ederki zuaiz Gurrutxagaren iritzia genuen hause, gaur hemen gazta dastaketan epaimaikide lanetan ari dena, eta hemen jendea hurbilduta ere badaukagu, tartean beste Elgoibartarrak ere bai ikusle moduan etorrita. Deine, egunon. Egunon. Bueno, gazta lehiaketa bete-betean sartuta, eta zuek epaimaikide ez, baina bai gazta dastaketan eta herriko festaren gozamenean ere bai. Zer nola dijoa eguna, Deine? Ederki, sekulako ambientia dago, giro ederra, eguraldi ona, gaztai pilo bat, barazkiak ere bai, dantzak, bueno, sekulako giroa. Bueno, eta zurekin batera Deine, hemen laguntzaile lanetan ere, Mikel ere etorri da. Bueno, Mikel, bertako azera zu? Ez, ni donostiarra nahi zu bezala, bai. Bueno, eta ze aurkitu donostiar batek gaur hemen Elgoibarren? Sorpresa pixka, bai, ez nuen ezautzen, eta egia esan, uste baino festa handiagoa, edo jendetza handiagoa, plaza guztik beteta, eta bai, oso gustoa. Bueno, eta honeak gazta lehiaketaren usaian honea etorrita, indiri pixka bat ere bai, ez? Horri ikusi zaituztegu gazta dastaketa tokitik etorrita, zenolako gaztarekin egin dezu topo? Bueno, ona, ez dakit nungoa, baina ona, bai, seguro, bai, gustu hartu dugu, bai. Ederki Deine eta Mikel eta Deine, eskerrik asko zuei ere gure mikrofono hauetara hurbiltzeagatik, eta segi, hemen Gabonzar Ferixaz gozatzen. Eskerrik askotan. Bai, saiatuko gara, bai, eskerrik asko. Ederki hauexek ere gaur hona etorritako gonbidatuen iritziak, eta hementxe gure epaimaikideekin ere jarraitu behar dugu hizketan, amaitu dituzte beraien lehendabiziko faseko lanak, eta hementxe daukagu teknikerreko sukaldari arduradunaren Mireia Alonso ere. Mireia, egunon zuri ere. Egunon. Bueno, te vemos con la sonrisa de felicidad. Esto significa que, supongo, los trabajos y las labores de degustación han sido totalmente satisfactorias. Muy satisfactorias, la verdad. Sobre todo recalcar lo que hacemos todos los años, la labor de los pastores, solemos decir, pero yo de las queseras, porque al final no en vano es la mujer la que en muchos de estos trabajos desarrollan el queso, y que sin ellos no tendríamos ni los paisajes, porque en vez de praos tendríamos zarzas, ni tendríamos esos corderos maravillosos para comer, ese queso. O sea, la labor de lo que el Goibar siempre ha levantado, y es agradecer a los agricultores y a la gente que luego para nosotros en los restaurantes nos proporciona el poder dar un buen alimento, porque nos lo elaboran ellos de cerca. La calidad de quesos aquí, imposible sacar fallos a nada, porque están todos deliciosos. Y un placer, pues, acabar el año con compañeros de profesión y disfrutando de este pueblo que me encanta. Bueno, tú lo decías, ¿no? Ciertamente muchas veces no se llega a valorar en su justa medida todo el trabajo, toda la dedicación que hay detrás de la elaboración de un queso. Eso es, porque esto es un trabajo de todo el año, porque ahora, por ejemplo, pues los pastores pues tienen todas las ovejas de parto, y ya pues las navidades para ellos es estar pendientes de la cuadra, de si viene cordero, y luego elaborar los quesos. Y bueno, sus vacaciones suelen ser del verano y venir de vez en cuando a las ferias, pero muchos ni siquiera vienen a estas ferias. Alguna vez nos ha tocado premiados que no han podido venir porque están en plena temporada de partos. Una maravilla, como siempre, un honor estar aquí. Ederki, Mireia Alonso, eskerrik asko zuri ere, eta orain Blanca oso kerrezpaldi bagabiltza bertsolariekin hasiko gara. Antxe ditugu bertsolariak prest, baina
bertsolari bide eman aurretik, nik gaur hemen epaimaikide lanetan batzurekin hitz egiteko aukera izango dugu beste batzurekin ez, alare guztien lana eskertu eta baliozatu nahiko nuke Josu Mugertza, Xavier Osa, Mireia Alonso, Asier Landa, Zaporeakeko Peio García Amiano, Mari Altzibar, Salegi Jatetxekoa, Zuetz Gurutxaga, Alberto Sánchez, Itziarko Kanala Jatetxeko nagusia, eta Jose Maria Alberro, Sagardo Etxeko zuzendaria, guztioi, eskerrik asko, gaur hemen zuen lana egiteagatik, txalo bat eskatuko zuen mesedez epaimaikide guztientzat, ez da eta lan makala bereiek egin dutena, eta minutu batean, instant batean, bertsolarien txanda izango da, eskatuko dien mesedez, 3 bertsolari ona gure albo honetara etortzeko, eta esan bezalaxe, oraintxe bertsotan hasiko zaizkigu. Zuk egin daukazun bertsoa, zuek hasi, bertso genekin, eta gero, zuk egin dako... Edo, nikan bai. Bertso bakarrekin, ez? Hementxe ditu, esan bezalaxe, 3 bertsolariak, oraintxe kantuan hasiko zaizkigunak, herritar, Uxue Alberdi eta German Meabe Basterretxea, eta bereekin batera, Milan Tegeria. Ordu bat eta 20 bitarte arte harriko zaizkigu bertsotan, gero omenaldi bat ere izango dugu, auzo elkarteko alkatei egindakoa, eta berriz ere, bertxotan ere hariko zaizkigu. Beraz, nahi dezuenean, bertsolariok aurrera. Eguardion lenda biziko, egun berezionetan, aleder batzuk utzi nahiean, entzulean bihotzetan, bertzotan egan egin nahi dugu, doinuaren egaletan, hitzekin jolaz egin dezagun, urtearen eta barrukoentzat, kanpokoentzat, hasi gaitezen bersotan, gaztazati bat eskuan eta ardo jantja bat basotan. Gaur ekoizleta eosletia, ditzen taitzen da xokan, gozatu da eros zazue urte zarreko zokan.
Gaur Elgoibarra urbildu denei, besarkada estu gana. Ordu betaren bueltan astear, da bersolari atzeko gaztapila bat, ta otoko baino gure hemen etxea aldan. Posturik postu ibili gera, guztiak daude galako, ze koloreta, ze edertazu, dena da ezan beharko, dekoratu bat ematen zuen, pelikula baterako, baina fikzioik ez dago hemen, dena egia dalako. Etxatu zaizepela ta eguzkiaren diztira, ingurutatik jende mordoa etor gaur gure herrira. Jostorratzik ez dakabitzen behitutako zae, baserritarrak kartelistak pozik. Bueno batzuk bai, baina agian, gogor besten oia hartzuna. Naizta guztiek dakarten ona, bakoitzak egikizu. Plazan bazego zer ikusia, zer esana, zer entzuna. Ertz batetik beste ertzera, hori da zuna. Azpian jarrita omen, 100 postu inguru, kantitatea lortu duta, kalitatea seguru. Lehen sektoreak pasa ez dezan, orain du nahi eguneroko bihurtzea da, behar deguna. Lehen sektoreak lan zaila dula, aspalditik igerria, ze ekoizleak behar genion gerria, ekoizle eroste aldera bultzareza, postal polit bat baino gehiago izan da zerria. Arrazoi dezu beharko luke, egunotako dira, baina tamalez gu eskor xamar, gaude lurrari begira. Baserri zarrak zarragotzen, lurra zikintzen ari da,
Ore litzake olako egunak, horren ispilu baitu da. Horren izpilu izan daitezke, eta jateko aukera. Barazki pixkat eta babarrunak, ara lehenengo platera. Oi askoa eta txerrikia ere, pipar batzuki batera. Eta postrea gazta apur bat, euskal pastelaz batera. Bai oilaskoa erreplitek eta babarrunak egusi, hemen jendeak beharko baitu sinestetik hainbat dosi, iraganetik behar badugu etorkizun on bat josi, merkabara joan beharrean baserria erosi. Sarri askotan gogor joaten da, bersolarien jarduna. Edo guztien gustoko ez da, behintzat esaten deguna. Baina jauntxoei eskatzekore, gaurkoa dugu eko. Hemen ekoizle txikia bai da, lagundu arreura. Gure zean deguna ere, aipatu beharko dugu. Amaika hartzai, amaika gazta, gaurko zetorri zaizkigu. Ta txapel betza zilegi denez, guztien zegur. Baina guztiek dute hartzantza, jolu Hemen irina egiten baitu, bakoitzak bere errotan, aldarrikapen eta festa bat lotu ditugu erronkan. Igual probatu behar genuke urteroko festa hontan, epaile denak bertxotan ez, bertxolariak gazta probatzen, ta epaileak bertxotan. Nik urte asko hause eskatzen, eta nahi nioke eutxi. Lur lantzeko det gogoa eta oraindikan ez det etxi. Nik uste baidet badaukalako, guretzat hainbat garrantzi. Protokoloak asko dauzkagu, ta oso laguntzat utzi. Zarik eta honi behingoagatik, jarri da jogu arreta. Txapelduna izan behar da etortzeko, honi
dute gordeta. Futbolarekin egin ezkero, gaurko zaurguka beraketa. Artzaien txampion saioa dugu, Elgoibarko txapelketa. Ez nuen entzun plaza honetan, horrelako metafora, Artzaien Champions bataiatu du, azoka hontan mejora, izango lurrera jetxi eta joa, zenik betako dizut eskua. Konparaketa oso eden, hobe daude erdi bana. Asko bai dago etxipenean, batere gabe jona. Nun geratzen da lana eginda, kanpora geratzen dana. Ugatik balitz denbora gehiago, jardungo ginake kantuz. Baina esaneko ez baldin baga, egin leike estropezuz. Antolaketak ondotik dio, luze ez gehiegi luza kontuz. Artolai hitza emango diot, protokolo jarraitu. Maitasun nukantu harentzat. Ederki, Germán, Artolai hitza eman, Artolai hitza hartu. Ez dezuela abukatu ala ere, gero bukaeran, badokazu eta zeregin garrantzitsua, gainera, Uxue, Germán eta Milan, otsaingo dizuegu, gero lanerako, baina gaur goiz eta egun honetan, hainbat eta hainbat kontu berezi bizi zen ari gara eta biziko ditugu. Tartean, gaur gure saio honekin hasi garen ez geroztik, aipatu egin dugun Elgoibartarron konpromisoa. Herria bizirik mantentzen eta eusten duzuen Elgoibartarron konpromisoa. Agintariek biziki eskertzen duten konpromisoa da hain justu hori ere, eta hori da une honetan hemen Elgoibarko udalak modu ofizialean aitortu nahi duena. Hemen gehientxonok Elgoibartarrak izango zerate eta inork baino hobeto jakingo duzue esaten ari naizen honen berri. Elgoibarren barne antolaketan oso okerrez palima gaude, 6 auzo dira hemen pisu handikoak eta auzo horietako bakoitzak bere ordezkaria, bere alkatea dauka. Ordezkari alkate horren lana da hain justu ere oraintxe gaurko egun berezi honetan, Gabontzar feria honetan, onetsi eta plazaratu nahi dena. Konpromisoa, lana, ardura, herriari modu eskuzabalean barruan duten hori guztia eskaintzea, gaur egun zoritxarrez indarrak galtzen ari den joera, hemen indartsu mantentzen dena, eta etorkizunean ere joera horri indartsu heldu nahian egingo da, oraintxe egingo dugun omenaldi hau. Eta omenaldi honetan, bi atal nagusi izango ditugu. Alde batetik, orain artean, auzo alkate izandakoei hotsegin eta omenaldia egingo diegu eta horiekin batera ondoren oraintxe bertan kargua hartu dutenei ere omenaldia
egingo diegu. Baina, omenaldi horrekin hasi baino lehen, Elgoibarko agintari nagusi den alkate andereari emango diogu hitza, Maialen Gurrutxagari, hain justu ere, berak baitaki inork baino hobekiago esaten ari naizen honen berri. Beraz, Maialen, nahi duzunean zure da hitza. Eskerrik asko eta eguerdi ondan hori. Bueno, ni oso pozik etorri naiz gaur, etxipenetik asko zurrutio nau, uste dut arrotasunez bizi behar dugula, gaurko eguna, eta arrotasunez bizitzen dugula, zenbat personak hartzen dugun konpromisoa, herri honek aurrera itxeko, eta uste gendun gaurko eguna, horretarako eguna proposoa zala, balorian jartzeko, askok indo zuen lana, eta aurretikan askok hartu dozuen konpromisoa, aurrera begira Elgoibarren aldelan itxeko, Azkenian auzolanaz oso errez hitz egiten dugu, baina auzolan hori, herri txikan hasten den auzolan hori munduan zabaltzea oso importantia izango zen gaur egun. Eta uste dut hori balioan jartzea eta gaurko egun horretarako aprobetxatzea importantia dela, eta udalan partetikan eskerrak eman, itxen indozuen lanagatik, ingo dozuenengatik, esan amenukiko gaitxu zuela udala behar dezuen guztirako, behar dezuen guztietan etortzeko, kritikak etorri behar badiare etorri horretara, gauza da gure herriak aurrera itxia eta elkarrekin itxia, eta horretarako gure atiak zabalik egongo diala. Ederki, eskerrik asko, Maialen Gurrutxaga. Eta eskatuko dizueguna da, lehendabizi herri alkate izandako hotxe ingo dizuegu, mesedez ona azkar batean etortzeko, alkate andereak emango baitizue zuei, dagokizuen oroigarria eta saria ere bai, Inigo Loiolak ere, zinegotziak ere egingo du banaketa hau, eta banan-banan hotxe ingo dizuet, eta hemen bilutakoi baita ere eraberean hotsegin ala txaloak eskatuko dizkizuet etortzen diren guztientzako. Eta hasi Arriaga auzotik hasiko gara, eta bertan kargua aurreko legegintzaldian utzitakoari eman behar diogu lehendabiziko ongi etorria. Inigo Alonso Etxaniz mesedez, etor zaitez, hementxe dago, hortxe plaka hori, eta Sagarro botella ere, txaloak bai entzun daitezela Inigo Alonso Etxanizentzat. Bigarrenik, Saiobente Ermuaran auzo alkate izandakoari eman behar diogu, arkatu izan zenari zoritxarrez ematerik ez daukagunez, bera Joseba Arrizabalaga mendikute zena da, eta mentxe daukagu bere ama, hain justu ere, Klara mendikute, txaloak bai, Joseba Arrizabalaga mendikute zenak egindako lan eskergaren onargarri, hementxe bere ama, Joseba zenaren ama, Klara mendikute, entzut daitezela bai txaloak, Josebak ere entzungo ditu eta dagoen tokitik dagoela. Saiobente Ermuarandik Aiastiara jo behar dugu, eta bertako auzo alkate izandakoari ongi etorri eman behar diogu. Juan Jose Galdos Agirre Mailoari, hementxe da, Juan Jose, txaloak mesedez berarentzat ere, hortxe plaka hori, Andrea Arriola Kultur Zinegotziaren eskutik jasotzen ari den plaka. Laugarren auzo alkate izandakoa, Irotorbe auzoko alkate izandako, Inigo Loiola Garateri egin behar dugu, hotz hementxe dago hau, Inigo Loiola Landaga Garapeneko zinegotzia dena bera, Irotorbeko auzo alkate, eta Irotorbetik Azkuera, eta bertako auzo alkate izandakoari deitu behar dugu Juaninazio Antsola Antsuategiri, hementxe dago Juaninazio, Andrea Arriolaren eskutik ere plaka eta plaka hori jasotzen, baita gure txaloak ere, eskerrik asko, Juaninazio, Sagarro botila ere bainoski, eta Azkoetik seigarren auzora, Uruzunora hain justu ere, eta bertako auzo alkate izandako ari ditu behar diogu. Mirengotzone, Aierdi, Zialtzetari, hementxe da. Mirengotzone, Aierdi, Zialtzeta, Inigo Loiolaren eskutik, plaka hori, eta Sagarro botila hori, jasotzen, txaloak mesedez Mirengotzonerentzat, eta
6 auzo alkate hoi izandakoi eskatu behar izue mesedez zona etortzeko, Inigo Zerorri ere zatozona, besteok ere etor zaitezte, orain jasotakook, Josebaren ama Klara ere mesedez, hor baldin badago mesedez Klara, zatoz baizu ere, eta etorri Klara, eta Maialen Zerorri ere jar zaitez, guztiekin batera, hementxe ditugu, euren denbora, euren ahalegina eta izterdia eskaini dutenak, guztientzako ere txaloak eskatu behar dizkizuet, auzo alkate izandakoentzat. Bai horixe, entzun daitezela txaloak, Arriaga, Saiobente Ermuaran, Aiaztia, Iotorbe Azkueta, Urruzuneko alkate izandakoak. Eskerrik asko seioi, eta oraintxe, agintean jarri berri direnei, eman behar diogu ongi etorria, eta aurreratuko dizuet batzuk errepikatzen ari direla, beraz berriz ere hementxe ikusiko. Arriaga auzokoa da. So etxaniz, lehen txaloak mesedez berriz. Xavier mesedez, zatoz, hemetxe daukagu, Xavier Loyola Garate, txaloak mesedez beraren zatere, Inigoren eskutik, Inigo Loyolaren eskutik, sagarro botella hori jasotzen, Irotorbe auzoko alkatea, Inigo Loyola Garate bera da, Andrea Arriolaren eskutik, txaloak mesedez Inigo Loyolaren zat, hortxe musuak, eta sagardo botellare pentsatzen dut izango dela, Inigorentzat. Hartuta dokala, bale. Azkoe auzora orain salto, bertan alkate berria daukagu, Leire, egaina Bastida, mesedez, Leire, txaloak mesedez, Leirerentzat. Hortxe sagardo botellarekin, Maialen Gurrutxagak emandako sagardo botella. Eta azkenik, Urruzuno auzora jo behar dugu, eta berriz ere, Miren Gotzone Aierdi Zialtzetari etortzeko eskatu behar diogu. Hementxe da Miren Gotzone Aierdi Zialtzeta, berriz ere agintaldian, Urruzunoko auzo alkatea. Zuoi ere mesedez, alkate berrioi, ona etortzeko eskatu behar dizuet, denok argazkia atera dezazuen, berriok, eta zaharrak ere prestatzen hasi, gero denok batera, 12 auzoetako alkate izandako eta berriok ere argazkia atera beharko duzue eta hementxe dira, eta txaloak mesedez alkate berrientzat, eta lehen izandako ere berriz ere mesedez ona etortzeko eskatu behar dizuet. Klara mesedez etortzaitez berriz ere eskatu behar dizut ona etortzeko. Juan Ignacio Antsola ere bai, mesedez Klara mendikute, hortxe guztiak ere familia argazkian, Maialen Gurrutxaga, herriko alkate handerarekin batera, hemetxe ditugu familia argazkian, txaloak mesedez guztientzat, merezimendu handiko lana egin dute, eta merezialako txaloak jasotzen auzo alkate hauek guztiak ere. Eskerrik asko honekin lehen da biziko atalagoa maitu dugu, baina hemetxe gelditu zaitezte, ze bertsolariok, etorri, ze bertsolariok zuentzako sorpresatxo bat ere bai baitaukate. Etorri, mesedez. Hemen ditugu 3 bertsolariak, Meabe Basterretxea, Alberdi eta Telleria, eta Adi, sorpresatxoa ere bai bautaukate. Eta alkateren eskutik gainera, postala ere badaukazue. Gabonetako aldi honetan postalak jasotzea ohikoa izaten da, baina postal hau berezia da. Berezia da, Meabe Basterretxea berak emango dizkigu argibideak, bertxotan, pentsatzen dut, ea zer kontatzen digun.
Auzoa eta herria dira, soka bereko biari. Auzo alkatea herrigintzaren zutabeta ordezkari. Urte luzetan zubilanean auzotarren zerbitzari. Orain ezkerra heldu zaizue zuetako bakoitzari. Elgoibar herri osoago bat egin dezuten danari. Elgoibar herri osoago bat egin dezuten danari. Lana eskertu egin behar dela, gure ustea hori da, ta nola zuek jardun zerten zuen auzoei begira. Organizatu behar genuke gauzei eman dadira. Beti ertzetik erritera, beti txikitik aurra, herriak ere zuaitzen txan, betik gora azten dira. Auzo txikian zenbat lan dago, zenbat auzo, zenbat bide, naizta karguak ez du izaten beharra eta adiskide. Zuen eskerreko arte sartuko nire. Izkutuko hori baitegu zuentzako adibide, baina elgoibarren nola tarrako hainbeste autorikoa. Auzo alkateak hemen dauzkagu, alkarretanea. Urte luzetan jardun dira, isilta hilanea. Deneko txuriz ezkendu, baina jaso zazuta herri zenea. Zuengandika jasotako bueltan zu nahi dea. Bereizi egin behar diren ardura, eta diren eskuak zikintzen donetze, eta azuen apotzan horrepeste jendixe. Gure hizkuntzan auzolotxadan herri nik hiztegia sartu zoarra suna ere.
Zure arrazoi bezu, gaur zori lanean gogor jarri direnak, dauzkagu aldamen. Auzo oro zerbait egin ukea. Gaur eta txalotze zan herriaren planean, baina inorre ezarrotuta gogorza lanean. Errenkan hortxe jarri zaizkigu, guztiak daude ondoa. Tetak ordu bat izan nahi nuke, niko da goxoan. Bakarra falta zaigu gaur, ezin da zizoko. Zaio menteko auzo alkate, gazterik zitzaigun jo. Josebari Zabalaga ere, izan dezagun gogoa. Josebari Zabalaga ere, izan dezagun gogoa. Pozean narra Ontze besterik ez genuen, olakoetan beti dago zai. Hautsitza zuen filak taian eseri lasai. Ido torre jaztia edo zaio enten, erotan ez dira ez da izaten. Izen berriak ikasten daukat lan desente. Guztiek batera herri zatzeten. Hemen denen presentzia ez da nobedade. Naiz da deitu diezun zuk autoridade. Asko eta arretxaga aurraitatu gabe, herriaren aurrean oso forma. Listo osoa esan du azkarra. Urruzun falta zaita ezatera nola. Egite bai babetikoa. Ondo nagoritzen da norden herriko. Zuera xezina edo maindik zera, biak ere mendabiltza alkarren antzera. Iesi joan balizan ikustatarte. Baita etortzeko badezuekera. Hau eta nurzarri da. Nik dena dut zuen alde ezer ez dut kontra. Borroka aste gainez zaigu borta. Ez dago katerik lan asko.
Bueno, bertxotan pasa nahi dugun zitza, horretan ematen dizut xuenik itza, gutxegin ondo kobratu horretan dabiltza. baina entzulea da lehenengo baldintza. Mila takea oso berezia, baina zuk onartu diodan guzia. Bazekien hortan olan norintzat nasia. Guk dakigu bai da beraik hasia. Zutan nire noizbaiten gutxitze. Ta oraindik hemen dabil puntuak ipintzen. Albistur mapatikan hasi zidan kentzen. Ez da erresa izaten herria mantentzen. Baina bide horretan emanik pausoa. Honentzat etzan izan oso erosoa. Eskutik eukitzen herri osoa. Zaindu nork bere herria, nork bere auzoa. Manol, agurtengo dugu, ezta? Elgoi barrera gaur etortzeko, noiz baita zidate. Gaurko du ospakizu, jidan zenbait butate. Ez da erresa merezidu, hainbeste eskerren bate, zeren hainbeste izkutuko da, zeren hainbeste ekarpen, errita hauzen jarrazazu, herri bildet izate, errita hauzen jarrazazu, herri bildet izate. Beraz honekin despedire, hauxe da zaindu zen baso Azken ziren dira, ta honen bestez bertzoanetik egin erretira. Urte berriak izango aldu, mere
zian biz dira, kantuak ere horrela dira. Eguzkitik eguzkira, azken ordu pasa itzago, amets berri begira. Azken ordu pasa itzago, amets berri begira. Eskerrik asko, Uxue, Milan eta German, eta eskerrik asko auzo alkate guztioi ere, zuen lanagatik, eta oraintxe, eguerdiko ordubiak 10 gutxi jotzeko ditugun honetan, ea bixi-bixi sari banaketari heltzen diogun. Hementxe ditugu gaur mahai gain honetan banatuko diren sariak. Sariak banatuko dituztenei ere deitu behar diegu, Eusko Jaurlaritzaren ordezkaritzan, Arantxa Tapia sailburu anderean, mesedez, zatoz, Bitor Oroz, sailburu horre jauna, Foru Aldundiko Xavier Arruti jauna ere, mesedez, hementxe dago, eta Elgoibarko udaleko alkate anderea, Maialen Gurrutxaga, eta Inigo Loyola, zeu ere, mesedez, zatoz, zeu arduratuko zarete sari hauek banatzeaz, eta ea ba, esan bezalaxe, bixi-bixi egiten dugun. Gaurko lehiaketa honetan parte hartu duzuenoi, eskatuko duzuegu, adi egon zaitezten, zuen izenak esan ala ona etortzeko. Eta, badakizue, gaurko sari banaketa honetan atal desberdinak ditugula. Lehendabizi, mendiako bekien zain dituen baserri emango zaio, gero benekotasuna eta berrikuntza sariak emango dira. Hirugarrenik, frutei dagokien saria banatuko da. Laugarrenik, zailtoki honenaren saria banatuko da. Eta atal honen azkeneko zatia, barazki lehiaketarako sari banaketari emango zaiona izango da. Eta ekitaldi honi amaiera gazta lehiaketarako sari banaketarekin emango diogu amaiera. Esan bezalaxe, beraz, lehendabizi, mendiako bekien zaindu dituen baserrieri emango zaio. Gaur goizean zehar, behin eta berriro aipatu izan dugu, lehendabiziko sektorea balioan jartzea dela gaurko ekitaldi honen helburuetako bat, eta noski, mendi zainketa, agintarien esku badago, erakunden esku badago, baina norberaren esku ere badago, berari dagokion einean, eta zalantzari gabe hor baserritarren zeresana eta zereginare funtsezkoa da. Horixe da, hain justu ere, gaur hemen balioan jarri nahi dena, eta horretarako saria, 500 euroko diru saria eta plaka, Elgoibarko udaleko landa garapeneko zenegotziaren Inigo Loyolak banatuko du, eta Jaun Andreok, sari honen irabazlea mendiak hobekin zaindu dituen baserriro dagokion saria, Aiasti auzoko Garate baserriari dagokio, mesedez, Rosamari Mugertza San Martin datorrela, hementxe dator, txaloak mesedez, Rosamari Mugertza San Martin, zorionak, hementxe, mendiak ongien zaindu dituen baserriari dagokion saria, Inigo Loyola zinegotziaren eskutik. Bueno, Rosamari, zorionak. Asko, ondo pasau, zaharra, berria, ondo hasi. Zaharrak ondo bukatu eta berriak ongi hasi, eta Rosamari zuri ze esango dizugu ba, behon dizula, egiten duzun lanagatik, eta segi horrela, mendia zaintzen eta bestek ere ardezagula zuek egiten dezuen horretatik eredu. Eskarrik asko, eskarrik asko. Txaloak mesedez, Rosamari Mugertza San Martinetzat. Tira ba, aurrera jarraitu behar dugu sari banaketarekin, kaso honetan, benetakotasuna eta berrikuntza dira sarituko ditugunak. Kaso honetan,
600 euroko dirusaria izango da, eta berau banatzen Eusko Jaurlaritzako nekazaritza, arrantza eta elikagaien politikako sailburu horrearen Bitor Oroz jaunak emango du. Sari hau, eta jaun Andreok, benetakotasunari eta berrikuntzari dagokion sariaren irabazlea, Izpasterko Iparragirre baserriko Igor Lete, hementxe dago, Igor Lete, Oroz jaunaren eskutik, sari hau, jasotzen gogora ezagun, benetakotasuna eta berrikuntza direla sari hori dagozkionak. Bueno, Igor, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, berritzen eta benetakotzen horretan txe irabazi duzuen saria, pozik egoteko izango da, nuski. Bai, oso pozik. Bueno, askotan baserriaren inguruan berritze lanak eta benekotasunaren ingurukoak zalantzan hartzen dira, zuek horretan gogor jarduten duzue eta beste guztien ere izan nahi duzue. Bai. Kanpotarrape asko da zemein noin da gauza kanpo guzartu du, bai. Ederki ba, Igor, zorionak, eta segi horrela lanean txaloak mesedez. Igor Leterentzat, eskerrik asko, Igor. Aurrera jarraitu behar dugu, sari banaketarekin, eta kasu honetan, fruituen atalari dagokion sariak banatu behar ditugu. 3 sari dira atal honetan ditugunak, 3. hasiko gara, 400 euroko dirusaria, Gipuzkoako Foru Aldundiko Lurralde Oreka Berdeko diputatua den Xabier Arruti jaunak banatuko du, eta fruituen ataleko 3. sari honen irabazlea hauxe dugu. Igorreko Jauregi Berri baserria, Idurtze eta Atutxa mesedez zatoz, sari hau jasotzera, aurrera, hementxe 3. sariaren irabazlea, Xabier Arrutiren eskutik, Idurtze eta Atutxa, Igorreko Jauregi Barriko ordezkaria. 2. sariaren banaketare heldu behar diogu, 500 euroko dirusaria, kasu honetan Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumeniko sailburua den Arantxa Tapia sailburu anderearen eskutik jasoko du, eta fruituen ataleko 2. sari honen irabazlea hauxe da. Gabiriako Oñati Bitxiki baserria, mesedez datorrela Jose Antonio, elosegi, aurrera, Jose Antonio. 2. saria, fruituen ataleko 2. sariaren irabazlea, txaloak bai, mesedez, Gabiriko, Oñati Bitxikiko, Jose Antonio, elosegirentzat. Eta fruituen ataleko lehendabiziko saria banatu behar dugu orain. 600 euroko dirusaria, Elgoibarko alkate Anderearen Maialen Gurrutxagak banatuko du, eta fruituen ataleko lehendabiziko sariaren irabazlea, hauxe dugu. Izpastergo Iparragirre baserria, berriz ere, hementxe, Igor Lete, fruituen ataleko lehendabiziko saria jasotzen. Txaloa mesedez Igorrentzat. Bueno, Igor, berriz ere mikrofono aurrean, berriketan nahi behar. Benetakotasuna, berrikuntza, eta horre guztiak frutu honak ematen dituela argi dago. Bai. Bueno, ze sekretu daukate zure frutuek, konta duzu? Sekretu bapes. Zerbait izango dute? Bueno, ez da ipa. Lana bai, bintzat magina bat atzetik, ez da? Lana pilo bat, bai. Ederki bai, Igor, eskerrik asko, zure hitzabengatik, sariagatik, eta segi bai. Horrelaxe, etorkizunean ere, lanean. Eta fruituetatik saltokirik onenaren sarira egin behar dugu saldo. Kasu honetan, 600 euroko dirusaria, Elgoibarko alkate Andereak, Maialen Gurrutxagak banatuko duena, eta beronen irabazlea hauxe dugu. Mungiako Goreko baserria, mesedez, Gorka Irazabal, saltokirik onenari dagokion saria Maialen Gurrutxagaren eskutik, jasotzen txaloak entzun daitezela bai, Goreko mungiarraren saria, Gorka,
Zorionak. Miesker. Bueno, saltokirik onena ez da bromako saria. Zer behar du saltoki batek horrelako sari bat irabazteko? Konta iguzu. Behar asko, baina ez bakarrikan gaurko beharra, baizik eta 2 hilabeteko beharra, holako generoa ekarteko. Lehen esaten zaien, ez da, gaur hona etorri zareten izketan ari ginela, hor zuek prestatu duzuen moduko postua jartzeko, burua, bihotza eta lana, 3 uztartuta, ez da, zure lagunak ere horixe esaten zegoen. Ba, nire arreba, nire handara eta nire guinatu egon da horre beharrean 3 ordutan, ezeke posan duarekin, gotzarekin egin du gauze. Ederki ba, gorka, segi horrela, etorkizun lanean, defondo izuela, Mungiako, Goreko, Etxeko, guztioi. Eta atal honetako azken sari banaketari heldu behar diogu, barazki dagokien saria izango da oraintxe banatuko dena, orain ere, 3., 2. eta aurrenekoa, urrenkera horretan banatuko ditugu, 3. 400 euroko diru saria, Gipuzkoako Foru Aldundiko Lurralde Oreka Berdeko diputatu den Xabier Arrutik banatuko du, eta jaun Andreok, 3. sari honen irabazlea, Arrietako bihurtzatxuz baserria da, Iker Bilasana, hementxe dator, 3. sari honen bila. Gogora ezagun, barazkien ataleko 3. saria dela hause. Iker Bilasana, bihurtzatxuzeko horretzaria zorionak, Iker, 3. sari horrengatik, 3. 2. egin behar dugu salto, 500 euroko dirusaria izango du jasotzen duenak, kaso honetan Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumeneko sailburua den Arantxa Tapia Andereak banatuko du 2. sari hau, eta beronen irabazlea hause dugu. Markinako Semengain baserria, mesedez, datorrela, Alejandro Arrieta, hementxe, Markinarra barazkien ataleko 2. sari hau, pozik asko jasotzen 500 euro eta garaikorra, zorionak Alejandro. Eta iritsi ere, barazkien ataleko lehendabiziko saria nork jasoko duen jakiteko unea. Sari hau, Elgoibarko alkate Anderea den Maialen Gurrutxagak emango du, 600 euroko diru saria, garaikurra, eta noski txapeldunari dagokion, txapela ere bai. Baian Andreok, 2023ko Gabonzar Ferixako barazki lehiaketako irabazlea, hause dugu. Mungiako Goreko, Gorka Irauzabal berriz ere, hementxe, saria jasotzen, Gorka Irauzabal Mungiarra, pozik asko irrifarra ahotan duela, txapela buruan, garaikurra eskuan, dirua patrikan, Gorka, zorionak berriz ere. Eskerrik asko. Bueno, saltokirik onenari dagokion saria irabazi duzu, hor barrena ibiltzeko aukera izan dugunok, txondituta utzi baituzu, zuen saltokiarekin, eta zer eta barazki lehiaketako irabazlea ere bai, beraz, itxuen atzetik beste zerbait ere bazegoen. Niretzako interesgarriena, bueno, importanteena da, familia osoa ondala hor ondu askotan, egun askotan jarraitzen, da, bueno, hor aukeraztu dugu gure ikuspuntua, barazkiekin, eta, bueno, holako zabizek izatea, potik. Askotan, baserritarraren lana ez da oso balioan jartzen, ez da etzaio behar duen garrantzia ematen, zuk zeure burua sari honekin, nolabait, zentzu horretan saritua ikusten duzu? Ba, niko arro sentizenaz, nik azaltze ikubuz dudik eta nolabait, nire familie osoa dagolako hor barruan. Baserritarren lana lehen ipatu dugu, bakarren batek ez dala lan erresa. Zer esan zen nioke, horrentxe dudamulan dabilen gazte bati horretan sartuko naiz ez nahi sartuko, zuk zen bezu esango zen nioke. Ondo pentseu, ondo pentseu. Gogorra gala, baina, bueno, pozik, azken finean aukeratzen dugun nire baita
interesgarria dela eta arroputze zeltzitza balio handia dako. Lehen izalpetik esan dugu, ez da, auzo lotxaren kontrapixurako auzo arrotasuna ere esango lukela, baserritarraren arrotasunaren eredu hementxe daukagu, Gorka eta famili guztia zorionak bejon dizuela eta segi horrela. Eskerrik asko. Ederki ba, hauesek, esan bezalaxe, gaurko sari banaketa lehiaketa honetan, lehen da biziko atalari dagokiona oso atal garrantzitsua, eta orain garrantzia gutxiagokoa ez duen beste bati heldu behar diogu. Euskal Herriko gazta lehiaketari hain justu ere. Badakizue, Elgoibarren une honetan mai gainean izan ditugula, Euskal Herrian lehiaketa bat edo bat baino gehiago irabazia duten gaztagileen gaztak. Txapeldunen txapelketa izan da gaurkoa, futboleari dagokienez den Zuet Gurrutxaga hemen genuen, eta Championsa hainbeste aipatzen den hori, gaur hemen daukagu jokoan. Partidu amaitu da, eta orain emaitza jakitea falta zaigu. Eta horixe da, oraintxe jakingo duguna. Hala ere, futbolarekin ari gara, eta paralelismo bat egiten, gaur hemen amaikakoa izan dugu, Elgoibarko udaleko zelaian, 11 gaztagile, eta irabazle suertatzen dela ere, guztiok, nik uste merezi dutela gure onespena, eta hori dela eta banamanan aipatuko ditut, eta guztientzako txaloak ere eskatuko dizkizuet. Urrenkera aleatorioa da, oraintxe esango dudana, ez ezela pentsa horrena esango dudanak saria irabazi duenik, bada espada ere, ez dut esan nahi irabazi ez duenik ere, baina urrenkera aleatorioa da. Edozein kasudan, txaloak esatuko dizkizuet, Jesus Mari Antsola Mausitxa Elgoibarkarrentzat, Aiako Agerri Bururentzat, Mutrikuko Beñat Egainarentzat, Olabarriko Aizpearentzat, entzun daitezela, txaloak bai, entzun daitezela, Ilarduiako Lalezerentzat, Lekarozko Kortakarentzat, Gabiriko Bastarrikarentzat, Seguruko Eneko Goibururentzat, Galarretako Azkarrarentzat, Larreako Patxi López de Uralderentzat, eta Markinako Santamainerentzat. Entzun daitezela bai guztientzako txaloak, guztiek ongi asko merezitakoak dituzte, eta lan handia dago gaztagileen atzetik, eta merezitakoak dira bai dudarik gabe txalo hauek. Urtean zehar erakutsi dute guztiek ere gaztak egiten badakitela eta gaztak ongi egiten badakitela. Sari bat gutxienez badutelako irabazia Euskal Herriko hainbat lehiaketatan. Baina iritsi da txapeldun norden jakiteko unea. Eta esango dizuet, saria banatzen, hementxe izango ditugu, Elgoibarko alkate anderea, Maialen Gurrutxaga, Arantxa Tapia sailburua, eta Kalamua elkarteko presidente Oier Baltzola ere, hementxe da, udalaren, Kalamu elkartearen, elkarlanaren eta Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin antolatutako saria da, gazta lehiaketa honi dagokiona, ez da txantxetako saria, gaztagile honek jasoko duena, hain justu ere, txapelarekin eta garaikurrarekin batera 1.500 euroko dirusari ere jasoko baitu, baina aurrekari guztiak esan ditugu eta orain iritsi da irabazle norden jakiteko unea. Nik ez daukat irabazlearen izena, Kalamua elkartea da hor antolaketa zuzenekoan ibili dena, eta bertako Germani, uste dut German zuk daukazula izena, ez da? Ez, barkatu, Juan Jose dauka, hementxe daukat, Juan Jose Galdos jaunak emandako izena, berak noski jakingo du, berak eskuz idatzia izango du eta, ongi irakurtzen dugun, ongi irakurri beharrekoa da eta. Baian Andreok, 2023ko Elgoibarko Gabonzar Ferixako Euskal Herriko gazta lehiaketari dagokion txapelduna, hause dugu. Segurako Eneko Goiburu, txalo beroan mesedez, segurarrarentzat,
Hementxe dator, Segurarra Goierritik zuzenean gaztagilea, Oier Baltzola, Kalamoa Elkarteko presidentea, Maialen Gurutxaga, Elgoibarko alkate anderea, eta Arantxa Tapia, Eusko Jaurlaritzako sailburu anderea. Hementxe, sari hori ematen kaikuarekin, diruarekin eta txapelarekin joango dira Goierri aldera Segurara. Entzun daitezela bai txalo horiek, mesedez, Segurako gaztagilentzat, Eneko Goibururentzat saria, tira, hemen txagarriko nahi zerdian, zu Eneko izango zera noski? Ez, Enekoren aitea izena? Felix, eta zu ama izango zera? Carmele, Felix eta Carmele, Eneko zagit nunda bilen, etxen lanen gelditu da, horixe da, Artzaiaren patua, ez da? Bueno, Felix eta Carmele eta Felix, zuek semearen izenean jaso dezue, semea esaten dezue dela gaztagilea, baina zuek ere oso urruti etzeratu eguliko, ez da? Bueno, aitza, nik. Bai, algun azten dauntzen dio. Zuek ere gaztagileak izan dakoa zerate, edo semeak jasotako dezue? Bai, gure gaztagileak izan dako geha. Eta aurretik ere gaztagintzan mileko zentzan eta? Baita, aurretik ere bai baditu gaztagileko urte askotan. Beraz, familiaren tradizioari nolabait eskainitako sariare bada gaurkoa hemen jasotakoa, ez da? Bai, semea adibidez 6. belaunaldi da gazta egiten duena, bai. 6. belaunaldi ala gainera. Bai, jauna, adixo da, esan dako da, sari guztiak izaten dira unkigarriak, baina argi dago, lehen esaten genuena, gure herriaren nortasunaren erangarri zeratela zuek, tradizioari eutxi diozuen familia, belaunaldi, ez dakit, Enekok segidarik ote duen, edo ez ote duen, edo? Oindik oso txiki ditu eta ikusteko da, baina... Atzetik izango zanik, eta beira Eneko etorri zan berunduxeago. Orduan, mundu buelta asko ematen ditu. Mundu buelta asko ematen ditu, zalantzarik ez horretan, baina gaur mundua hemen bildi daukagu, saria zuen eskutan dago, eta berriz ere hemen bildutako guztioi zuentzako txaloak eskatu behar dizuet, merezita, baino mereziagoa daukazuelako, segurako Eneko Goiburu, Felix eta Carmele, zuek gurasoak eta zuen aurreko guztientzako ere, badira bai, txalo hauek, 2023ko Euskal Herriko gazta lehiaketaren irabazleak defende zuela, gaurko sari honengatik, zuek guztioi ere, eskerrak eman barrizkizuegu, Elgoibarko udalaren izenean, gaur ona etorri zareten guztioi, sari banaketa hau eta gaurko Gabonzar Felix hau bertatik bertera bizitzera etorri zareten guztioi, eskerrik asko, eta gaur saria irabazi duzen guztioi, hemen pentsatzen dut argazkilariok ere familia argazkia atera nahiko dizuetela, beraz, gaur sarituak izan zeraten guztiok, zatozte ona saria jasotzera, eta esan dakoa, eskerrik asko guztioi, eta urtea ongi amaitu eta atorrena hobea izan dadila. Izan ongi.